Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz estreinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. Zine Euskadiren eskutik ostiralean zinemaretoetan Deep Sea animaziozko pelikula estreinatuko da, euskeraz bikoiztua, koizpen txinatarra da, Senxiuren historia azaltzen du, bere amak abandonatutako neska gaztea da, eta bere familiarekin itsasbidaia bat egitera joan da udako oporretan. Gau batean, itsasoak deitzen duela uste du, eta hortik luxuzko jatetxe batean amaitzen du, itsaspeko zahar batean afaltzeko. Ez dakiena zera da guztia nolabait lotuta dagoela amarekin. Animazio lana zoragarria da, oso koloretsua eta berezia, eta filmaren fotograma bakoitza zoragarria da. Familian ikusteko proposamen ederra. Netflixen aldiz, gaur bertan Botkin izeneko telesaila estreinatu da, thriller dramatikoa da, baina umore ukituekin, podcastak bolo-bolo dauden garaiotan proposamen oso erakargaria. Irlandako herri idiliko batean girotua, hiru ezezagunen desagertze misteriotsua ikertu nahi duten podcaster talde bat du ardatz. Ikerketan sakontzen hasten direnean, uste baino istorio askoz handiagoa eta arraroagoa aurkituko dute. Filminetik aldiz, proposamen oso berezia nabarmenduko dugu, etorkizunera itzulera Back to the Future trilogia. Bueno, zer esan trilogia zoragarri honi buruz, bada orain filminen euskaraz azpidatzia ikusteko aukera izango duzuela. Robert Zemeckisek 1985ean zuzendu zuen lehen pelikula, 1989ean eta 1990ean beste bi film egin zituzten trilogia osatuz, zinemaren historiako ezinbestekoak hirurak, nostalgia bainu hartzeko paregabea. Eta amaitzeko Primeranetik, Bilboko 30. Fant zinemaldi fantastiko dela eta Primeranek fantasiazko eta beldurrezko hainbat lan estreinatu ditu, lehenengoa ilargi guztiak, aktore protagonistak Aizea Karneros, Jose Amengoetxea eta Itziar Ituñu dira, Ileskorren taldean sartuko den neska baten historia kontatzen du, 19. mendearen azkeneko hamarkadetan dago girotua. Gainera, Paul Urquijoren hainbat lan ere ikusgai daude. Errementariz gain, bere hainbat film labur Labos, El pez plomo, Monsters do not exist, Nahara edo Dardar. Aitzol Saratxaga zinemagilaren Lanbroa ere bertan topatuko duzue. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Bide batez, aurreko asteetako gomendioak ikusi dituzue? Aipatu iruzkinetan.